Mila esker, Fernando. Jarraian, manifestua irakurriko dugu, vamos a leer el manifiesto, lo vamos a leer en euskera y castellano. Y en euskera lo voy a leer yo misma, en castellano lo van a leer Carlos Totorica y Ramón Gómez. Sabéis que pertenecen a fuerzas políticas distintas, pero aquí les trae el sentido de ciudadanía, por encima de los intereses partidarios, por encima de los propios proyectos ideológicos privativos de cada uno de ellos. Manifestuak honela esaten du. Apirilaren 8ko manifestua. Etak egin duen sueten iraunkorraren adierazpena, talde terroristaren armen behin betiko lagaketa ezpada ere, demokrata hiritar ororentzat notizia hon bada. Tamalez, taldeak erail dituen biktimekiko inolako kitapenik ezin da gertatu adierazpen hau. Hiritar mugimenduen alagina ez dela hutsezkoa izan nabarmentzen du, ordea. Neurri polizial, judizial eta politikoekin batera, terrorismoen aurkako ituna, partiduen legea, talde terrorista zogoratzeko eta agian modu atzera ezinean bere ekintzak indargabetzeko baliogarria izan da. Eta bere erakundeek beharretik ere etekina atera nahian dabiltza. Epe luzeko hainbat abantaila politiko sendotu nahian. Euskal Herriko libertate politiko ezaren arduradun direnak, aldarrikapen horren sustatzaileen itxura agertu nahian. Noren eta beraien aurka defensa horretan jardun behar izan duten Espainiar eta Frantziar zuzenbide estatuen aurrean. Beraien nahiak, debeka ezinezko eskubide ukatuen modura azaldu nahi horretan, indarrez irauli ezin izan dituzten instituzioak deusestatu eta beren neurrira antolatuko beste batzuengatik trukatzean datza hain zuzenari bere nahia. Planteamendu gardenen eta beraien defensan, sendotasun demokratikoaren beharra ezinbestekoa den garai batean atarian gaude. Edo nolatan ere, amaitu beharrean den terrorismoaren bukaera medio, inolako kontzesio politikorik egin nahi ez duten, egin behar ez duten, eta ezin egin dezaketen alderdien batasun konstituzionala beharrezkoa da. Euskal Herriak behar duen normalizazio politiko bakarra, indarkeri terroristaren erabilpena eta justifikazioa ezabatzea da. Inolaz ere ordea, ordainetan instituzioen trukaketa. Bastaia ekimena, itxurakeriak eta erretorikak albora, beti egin ohi dugun moduan, bere burua demokratatzat duen alderdi politikoen eta hiritarren batasun konstituzionalarra aldarrikatzera dator. Batasun konstituzional hori 2 puntuetan gauzatzen da. Lehena, etaren eredentzia kudeatzen duen erradikalismo nazionalistak bideratu nahiko dituen maniobrei eta eskakizunei aurre egiteko ondorengo hilabeteetan informazioaren jariokortasuna eta ekintza politikoan batasuna bermatuko dituen behatoki jarrai bat sortzeko, terrorismoaren aurka eta libertateen aldeko itunaren deialdi ofiziala gobernu buruak egin dezala eskatu nahi dugu. Bigarren, Partidu Demokratek gardentasuna eta pedagogia demokratikoa bitarteko kanpoko edozein erakundeetan hala nola, instituzional bora eta izkutuka hauek aldatzeko ahaleginean antola daiteken partiduen arteko mahai batetan ez dezatela parte hartu eskatu nahi dugu. Terrorismoarentzako ondagarri gertatu diren akordio demokratikoen ezabatzeak ere ez dute onartu beharrik partidu demokratikoek. Hain zuzen ere eta adibidez partiduen legearena. Hortaz, demokratek, une batez, ere ezin dugu onartu marko konstituzionala zalantzan ipintzea terroristen asmoa den moduan. Hori da, Bastaia herri ekimenak, hiritar ekimenak, gaur manifestu honetan adierazi nahi duena guztiontzat. Mila esker.